Software librearen erabileran ezberdintasun handiak daude herrialdeen artean. Alemania da erreferenteetako bat mundu mailan gehien erabiltzen den tokia, baina gertuagoko adibideak ere baditugu. Extremaduran esaterako, apustu indartsua egin dute arlo guztietan software librea sustatzeko. Eta hezkuntza sistemara mugatuz, ordenagailuen 99%ak software librea erabiltzen du erkidego honetan. Gipuzkoan hain barneratuta ez dagoen arren, badira software librea erabiltzen duten ikastola, formakuntza zentro eta unibertsitateko fakultateak. Baina zergatik erabiltzen dute software librea? Zein abantaila ditu? Diru kontuak izan dira hezkuntza erakunde batzuk software librea erabiltzera bultzatu dituen arrazoietako bat. Izan ere, software librea doakoa ez den arren, software jabeduna baino merkeagoa izaten da. Ez baitzaizkio jabeari erabilera lizentziak banan-bana erosi behar programak instalatzeko. Elgoibarko Makina Erremintaren Institutuak arrazoi honi heldu zion duela 3 urte, software jabeduna edo pribatiboa alde batera utzi eta software librea aukeratzeko orduan. Baina gerora, abantailak gehiago aurkitu dituzte. Zeia ordenagailuetan ez dakagu Office, dakagu OpenOffice adibidez, eta dauzkagu hemen 350 PC inguru ditugula guztietan instalatuta, eta legala. Hori, software pribatiboekin, Officeekin, eta guztietan lizentzia horrendu beharra baldin badago, guten da hor dirutza ikaragarri. Berdin, dakagu jarritxa, irudia tratatzeko GIMP. GIMPen ordezkoa software pribatiboan komertzialean Photoshop da, guk ezin dugu izan Photoshop instalatuta PC guztietan oso garestia etaten zaigulako. Gainera, hezkuntza sistemak programa informatikoen lizentziatan gastatzen duen dirua beste helburu batzuetara bideratu daitekeela uste dute. Eskolako ordenagailuetan software librea jarrita ez dituzte ikasleak programa jakin bat erabiltzera behartzen. Libre dira ingurune bateko edo besteko aplikazioekin lan egiteko. Izan ere, software librearen bidez, software pribatiboarekin sortutako dokumentuak erabili eta eraldatu daitezke. Baina diru kontuetatik abiatuta bada ere, software librearen abantailak haratago doaz. Erabilera eta banaketa askea izateaz gain, software libreko programen kodea irekia da. Eta beraz, eraldatu, hobetu eta funtzionalitate berriak garatzeko aukera ematen du software pribatiboaren mugak eraitsiz. Horregatik, ezitzen dituzte haurrak txikitatik software librearen ingurunean ordiziako jakintza ikastolan. Arrazoi nagusenan nik uste arrazoi etikoa dela. Izan ere, software askeak ahalbideratzen du ikasleen garapen integrala. Ez baitu inungo mugarik ipintzen euren sormenean, euren garapenean. Eta horixe da zuzen ere guretzat lehenengo arrazoia eta garrantzitsuena softwaren aldeko apostu hau egiteko. Software librea irakatsiz, aniztasunaren kultura bultzatzen dute eta etorkizunean, egoera baten aurrean, bi munduetako tresnen artean aproposena aukeratu ahal izango dute. Baina lehen eta bigarren hezkuntzan ez ezik, goi mailako prestakuntzan, unibertsitatean garrantzia du software libreak. Beste maila batean, garapenari lotuta. Informatika fakultateko lana elitzateke berdina izango, software librerik gabe. Hemen unibertsitatean alde batetik ikasleek proiektuak edo praktikak egiterakoan asko zurrunago idiz daitezke erabil dezaketelako eginda dauden gauza bernido asmatu gabe eta ikatzaileen aldetik ere aurrerapen handia da oinarrizko gauza asko edo inguruan dauden programa asko erabil daitezkelako edo egokitu edo aldatu egin daitezkelako. Adibidez, itzulpen automatikoan, aurrerapen handiak egin dira itzulpen automatiko estadistikoan, oinarrizko programak librea direlako. Software librearekin ez dute gurpila 2 aldiz asmatu behar, eta software jabedunarekin alderatuz, irakaskuntza errazten du. Izan ere, nola irakatsi kode itxia duen aplikazio bat, ezin bada nola eginda dagoen erakutsi. Produktua sortzeaz gain, komunitate bat sortzen da, eta komunitate horrekin komunikazio bat dago, eta ideia jasotzen dira, aldaketak proposatzen dira, beste batzuk aldaketa batzuk egiten dituzte, eta aurrerapena asko azkarragoa da. Pribatiboa den eredua da, enpresa handia, diru asko daukana, eta hori egin dezakena, baina enpresa handietatik kanpo oso zaila da garatzea.
Duela 15 urte software librea etzen apenas erabiltzen informatika fakultatean. Gaur ordea oso hedatua dago ikerketa mailan eta ikasketa amaierako proiektu gehienetan ere software librea da oinarria. Hezkuntzako beste alor batzuetan oraindik lehen pausoak ematen ari diren arren, batzuek argi dute zein den etorkizuna. Tresna informatiko libreak zure eskura daude. Zurea da erabakia.